Uste nun jubilatu ostean, denbora pixka gehiokiko zuela, lagunduko zigula umeekin, baina... Jo, nik ez dut ikusten, lehenia egunero etortzen zen kontsultara. Bizkarra etzenean aldaka etzenean belauna. 20 urte lanean batera. Niri oraindik 4 urte falta zaizkit jubilatzeko. Eta atxeden hartzeko behingoz. Atxeden? Lehenengo igeriketan eman zuen izena. Gero piano klaseak hartzen hasi zen. Aquagym, pilates, irakurle taldea, uste, tarotean ere izena eman duela. Hemendik handabil? Nik uste non jubilatu eta nun baitera jongo zela bizitzera, Kanarietara edo... Lehengoan topatu nuen, museoko sarreran, gazte batzuekin. Eta pentsatu nuen, hau, dibortxatu inda. Baino ez, mintzalagunekoak omen ziren. Ba, mintzalaguneko kuadrilla. Mintzalaguneko familia dituzen horrekoan. Familia! Asteazkenero elkartzen omen dira, euskaraz hitz egiteko. Euskara praktikatzearena aitzakia izango da. Ze, soziadean afaria. Paintball. Hori bai, enbidia ematen dit. Ba, igual mintzalagunekin gelitzen hasi denetik, min guztia jun zaizkio. Baina ez da dia inorra enteratu, ze martxontan lanik gabe gelituko gara. Norbaitek ikusten baldin badu, hau nere ama da. Ama, hemen gaude, gu ere zure familia gera.